ardilarrua. Urrezko ardilarruaren bila denok gara jasonen argonauta. Inoiz lortuko ez den urrezko utopiak besteekiko lehian otso bihurtu gaitu. Elkarrekiko aurkakotasunaren baleak gaitu irentzten, Jonasen laguntzen jainko juduak askatuko gaituen itxarroenik gabe. Burdin eta izpiruzko mundu hotz izugarrian, mailu usetzailerik gabe, Thor norvegiarraren eriotza ziurtagiria eskuan dut. Eta, oharkabean, eskizo jainko universal bihurtu dugula ohartzen naiz, sinezgabetasunaren finka ezinean. Bakardadeari beldur, jainko berri ordezkatzaileen beharrari lotu gazaizkio berriz ere. Gorputz eta existentziarik gabeko harima, garun eta elektrakorrontearen emaitza dizuna, elektraren maitasun eragotzia, gorozetan ugertzen doa bitartean. Autistek arrazoi dute, arrazoi gabekeria eskutuan eskutatzen direnean, arrazoi gabekeria eskutuan eskutatzen dutenean, hitza galduaz, besteen ganako sentimentuak galduaz, berunezko ingurune astun eta galgarrian, bizitzak eman dizkien indar urrituak norberarentzako gordeaz, iraupen jasaingaitza zentzu askorik ez duten beste zerbait egoera bezala ziurtatzearren. Urrezko ardilarruaren bila galduak gara, aingeru arruntak, munduan desegindako jainko juduak askatuko gaituen itxaropen.